Gaur goizean, Bilboko Basurto auzoan, istripu larria gertatu da. Leherketa bat izan da etxe bizitza batean, pisu batean. Dirudienez, gas bonbona batek eztanda egin du. Ondorioz, horma bat apurtu eta kalera erori da. Ondoren, sute txiki bat ere egon da. Zorionez, ez da biktimarik egon. Zorionez, goizeko 9:30 etxean ez da inor egon. Suhiltzaileak berehala heldu dira Basurtoko etxe horretara, eta sua harin amatatu dute. Auzokoak kalera irten dira bada espada. Baina udal arkitektoek eraikina aztertu ondoren esan dute ez dagoela arriskurik eta eraikina, etxea, ondo dagoela. Beraz, auzoko guztiak berriro sartu dira beren etxeetara. Gaitzerdi, kalte materialak bakarrik.